Eta horrez gain, gabonetako hiriburu bihurtu da Bilbo. Eguberri egunerako gero eta gutxiago geratzen da. Eta gaur, txikienek beren eskutitzak eman dizkiete Olentzerori eta Hiru Erregei. Mundu osoko lagunekin batera agertu dira. Aurten, umeak oso ondo portatu direla esan digute. Ametzen eta ilusioen egun haueko ospatzeko modurik onena, zoriontsu izatea dela esan dute ere. Eta saiatuko dira aurrei opariak ekartzen. Eta umeak, eskatzen hasiak dira jada. Bi Monster High eta egiteko jaberuak. Motxila bat ikastolarena eta joku bat. Eta zuk? Motxila bat karorena, joku bat eta ajedrez. Hain ondo portatu zate guzti hori ekartzeko, ala? Bai.